Zubizarra da, ikono arkitektoniko bat Ondarruan, eta niretzako bai dela bereziena eta maitatuena ere, ezta? Artibai ibaia alde bata eta bestea batzen ditulako, eta kasu honetan liburuari begira baita lehena orainarekin edo iragana oraina eta etorkizunarekin baita ere, ezta? Herriko festen lekua da. Uste dut ordezkatzen duela edo errepresentatzen duela leku honek ondarrutarren izateko modu bat. Lanerako erabilitako leku bat, herriaren alderdi biak batzen dituen lekua, eta liburuan agertzen den bezalaxe, herri bizi bat dela erakusteko, ez? Eta bizitasun horretan esatea baita ere ondarrutarra pixka bat piratak direla edo garela, edo herriak zabaltzen duen edo agertzen duen anaitasun hori. Herri honetan denak dira txo, lenguz, ania, txikine eta hurbileko egiten da. Eta azken buruan esango nuke transgresio puntu baterako gonbitea ere egiten duela zubi honek niretzako. Guzti hau suposatzen du niretzako Ondarruko piratek. Eta zuretzako?